Pues se lo decíamos hace unos instantes, la selección de Euskadi de pelota se ha presentado esta tarde en Sociedad. Un total de 24 integrantes componen esta primera selección que en breves fechas realizará una gira por Venezuela y Argentina. El Museo Guggenheim de Bilbao ha sido escenario de la puesta de largo. El Museo Guggenheim ha sido el escenario que ha servido de marco para la presentación en Sociedad de la recientemente creada selección de Euskadi de pelota. El acto ha contado con el apoyo de una amplia representación de las distintas formaciones políticas abertzales, así como del mundo del deporte y de la cultura. Los dirigentes de la Federación Vasca de Pelota trabajan afanosamente para lograr la oficialidad de la selección de Euskadi de pelota. Debemos, apoyándonos en estos argumentos, convencer al resto del mundo de lo interesante de nuestra iniciativa. Esta petición, a pesar de lo que algunos digan, no deslegitima ninguna otra opción, sino que viene a presentarse de modo positivo y respetando cualquier otra opción. Que el sudor que han empezado a derramar estos pelotaris que a continuación se presentarán sirva para ablandar algunas posturas inmovilistas y cerriles. Un paso importante en la consecución de la oficialidad lo constituirán las giras que va a efectuar en octubre y noviembre la selección vasca a Argentina y Venezuela. La máxima ilusión de los dirigentes de la pelota la constituiría lograr que los mundiales del año 2002 se disputaran en Bilbao con la selección de Euskadi como anfitrión. Uste genuen, gure atletek zerbait egin behar zutela alegia. Un momento adecuado y por eso hicimos la Copa Simón Bolívar. Euskal Etxetik pilota gustatzen eta lehenen ikusirik bigarren erabaki genuen. Como federación para desarrollar una segunda copa, la Copa Simón Bolívar en este año, porque Gainera hemendik urte eta Panamerikarra berehala izango da. Beraz, helburua ahalik eta talde eta nazio gehien. Euskal Herriaren bihotzean aspaldidanik badaude ere, gure historian sartzeko beste arrazoi bat badago. Euskal Herriko pilota selekzioak bertan jokatu baitu estreineko txapelketa. Munduko hiririk arriskutsuenen artean egon arren, erdigunean, bihotz-bihotzean, oasi txiki bat badago, Euskal Etxea. Bertan eserita, Euskal Herriko edozein txokotan zaudela zin egingo zen. Venezuelako federazioak gonbidaturik, Simón Bolívar Kopako bigarren edizioan egin dute debuta gure pilotariek. Bidea ez da xamurra izan, txapelketa hasi aurretik 11 oztopo jarri dizkiete eta lehendabizikoa aireportuan.
heldu ginen horra, Karakasko aeroportura heldu ginen, eta faltazin gainera, justo faltazin, federazioen Moskuzan, Astoreko faltazin. Da gero beste irulau boltza hola, da, bueno, hoxe da. Atzoko txarna materiala dana barruan, da entrenatu bezio ez gana baina, ez laba gerondo, gerdara pozik. Pozik materialaren pixaketa egin arte, pala guztiak legezko pixuaren gainetik baitzeuden. Dena den, Euskadi tartean zegoenez, benetazko oztopoak ofizialak izan dira. Gainontzeko gonbidatuek presioak jaso dituzte. Ematen du norbaiti ez zaiola interesatzen Euskadiko selekzioa ibiltzea eta jokatzea beste nazio batzuen kontra. Dena nik uste borroka hori galduta dutela, selekzioa jarraituko du, selekzioa ibiliko da, eta gu aleginduko gara selekzioaren bitartez beste nazio batzuekin aritzea eta jokatzea. Hemen dagoena eta gure helburutariko bat da pelota zabaltzea mundu zabalean. Eta nik uste dut boikoteatzen dabilen horrek ez duela bat ere mezerik egiten pelotari. Alde hortatik nik esango nioke usteko beste interes batzuk eta jartzeko interes nagusi moduan pelotaren aldeko lana. Eta horretarako Euskal Herria behar da eta Euskadiko selekzioa ere behar da. Beraz, nik uste alegin horiek ustela direla eta azkenean gure selekzioa ibiliko dela eta egunen batean ere ofiziala izango dugula. Beraz, nahi baino talde gutxiagorekin, baina Simon Bolivar Kopako bigarren edizioa martxan. Hala ere, azken aurreko oztopoa, xestuaren estreineko partiduan. Oztopoak eta bitxikeriak alde bat erutzita, Euskadiko selekzioak hasiera-hasieratik erakutsi zuen norka agintzen zuen. Pilotariek behar bezalako arerio gutxi aurkitu dituzte. Kolorerik ez da un partiduan, Ez, honek, afizio bitxi duke, egertzako ez da pelota, azoko batzen, zepa. Bildu pixada bai pasez, Bueno, bai, postura gaitxik egin postura rari duk ez, eta pelota ikatu besta bitxun ondoz estan, da askotan ez dakizu nola botako da benez, da, bueno, pixkat bihurretan bai. Eurek profesionalizateko lan egiten dute. Guk euskal tradizioak gordetzeko jokatzen dugu eta gainera ez dugu behar bezain beste entrenatzen. Bombilenik apurtu dut, hori da punteria ez da, lehenengo tantuan, entrenatzen askotan botatzen dugu gora, baina besterik ez, euskaldunak bildurtzeko zen. Gure pilotarien kalitatearen gakoa bilatu nahian zera aurkitu genuen. Bueno, sekretu ezakit, Eskate indiarrak galdu itxetxut berrazkatu egin bidi, Hametxe, apurtzu bat entrenamentuek gorra dukauz, bero behitzen dau. Askotan esatezen Euskadi tropikala eta selekzio honeak jarri eta hemen sedea jarri eta gaizki du. Baina Euskadi tropikala gabaz, Ez da itxeten, aldixe gaitxik ez da itxeten Euskadi tropikala. Gabaz entrenatzen dezu orduan? Ez, hemen gabaz ez da entrenamentuik. Inork ez du entrenatu gabaz hemen? Ke ba. Euskal selekzioa momentuz oso serioa da. Ba. Serio da, bringa, zueke. Gure bai, gure sartu baitu enbereda esatzen da dutela. Ba. Bateitxi eta giltza gorde, o no? Ke ba, ez da beharrezkoa, oso mentalizatua gatauz. Euskaldunen indarra dastatu ez zuten bakarrak, Peruko neskak izan ziren. Euskadik frontenisean ez zuen parterik hartu eta. ¿Te entrenan así o...? Sí. Estamos entrenando. Ya entrenamos, hemos entrenado de 10 a 11, fuertísimo. Sí, estamos acá un relax antes de nuestro primer partido de campeonato. ¿Ya aprendido las reglas? Sí, aprendimos las reglas, todo. Que lo que jugamos en Lima es parecido, pero... Con una sola pared. Es con una sola pared. Y la cancha es mucho más corta. Tiene 12 metros nomás. Y el juego es mucho más rápido. Sí, en Lima es más rápido el juego. Es diferente. Así que estamos medio perdidos, pero ya adaptándonos. Peruko neskak saiatu ziren, baina besterik ez. Frontenisean inoiz ibili gabeak ikasten aritu dira. Eta egia esan gogo handiz, eskuzko pilotarekin ere harrapatu genituen eta.
500 jugadores afiliados. 2500 pilotari baino gehiago dauzkagu, eta 700 biltzen ditugu txapelketetan. Gurea kirola atsegina eta merkea da. Kantxa txikian jokatzen dugu, baina pilotarien munduan sartu beharra daukagu. ¿Qué piensan en Perú? ¿Qué piensan ustedes de que la selección de Euskadi vaya parte de la española? ¿Saben algo de eso? ¿Qué opinión les merece? Bueno, Zaila da zerbait esatea, arazo politikoa data. Nere ustez, Hego Amerikarrak batera egotea polita litzateke. Kirola eginez, adiskideak izatea eta ez etxaiak. Una gran confraternidad, que todos hagamos deporte y el deporte nos una y no nos separe. Txilek larruzko paletazko ordezkariak besterik ez dauzka, eta normalean gomazko pilotarekin jokatzen dute. Beraz, kalitatez justu xamaz, baina bertan egon nahi izan zuten. Argentinarerako pilota jokatzen dugu, goma trinketean. 30 metroko kantxan, 36 metrokorik ez dugulako, eta hori garrantzitsua da. Falta diren 6 metroak oso garrantzitsuak dira. Pilota erabiaduran, denean. Beraz, txapelketak daudenean egiten dugu prestaketa, gainontzean. Nere ustez Euskaldunek euren ikurriñarekin jokatzeko eskubide osoa dute, selekzio modura jokatzeko eskubidea. A mí sí me ponen un lío este. Arazoetan sartuko nauzu. No, está bien que talde gehiago gote hona da. Bueno, ez dakit munduko txapelketa jokatzeko eskubidea badute. No dejan entrar. Talde gehiago gotea ondo legoke. Eso sería otro punto que entraran. Beti berberak jokatzen dugu. Oso gutxi gara. Tan re poco los que jugamos y siempre los ondo legoke bai. mismo de siempre. Sería bueno, por mi parecer. Uruguaik ere paletako ordezkariak besterik ez dauzka, baina hauek ustekabe ederra eman duten maila aparte erakutsiz. Euskaldunen, arerio bakarrak izan dira. Aspalditik jokatzen dugu, baina batez ere balinean, gomazko pilotan. Larruzko paletan gutxitan, Uruguain txapelketaren bat dagoenean besterik ez. Paleta ez da garestia. Baina pilota bai. Dena den txapelketa honetara etortzeko entrenatzen ibili gara. Un poco nos hemos preparado porque había mucha expectativa. Ni dakidanez Euskadin pilotaren tradizioa aspaldikoa da. Beraz, independentzia nahi badute, ondo dago. Gainera horrela talde gehiago egongo dira. Orain behar bezen beste talde ez dagoelako ez gara olimpikoak. Gu talde modura etorri gara, Euskal Herria bezala, ez Uruguaiko ordezkariak bezala. Euskadik eskubidea badauka, badakit eztabaida latza dela, politika dela guztia, baina pilotari gehiago badaude, askoz ere hobe. Si lo ves, yo el punto de vista político... Ni naiz politikan sartuko, ez dut arazorik nahi. En un lío. Baina jokalari bezala zer esango dizut. Gure kirolarentzat ahal diren jokalari guztiak nahi ditut. Federazioak alde batera utzita, Hego Ameriketako pilota bultzatzen duen guztia ona da. Gure arbasoak euskaldunak ziren, Uruguain, Argentinan, guztiok Espainiatik edo Euskal Herritik gatoz. Beraz, federazio berri bat sortzen bada, eta gure kirolaren kalitatea hobetzeko bada, eta zaletu gehiago ekartzen baditu, ondo da. Y se suma más adeptos, digo, bienvenido sea. Erramintan etxerik ez beraz, baina txistorra apur batekin hori lortzea gehiagizko iruditzen zitzaigun. Horrela ba, Euskadiko selekzioaren beste trikimailua bilatzen hasi ginen. Bermioko marmitakoa eta Gernikako injabak. Euskal Labeldun jakiekin, Euskal Labeldun kirolariak. Mailean behintzat. Soy ya bigarren vuelta de su, ¿eh? Bai, bueno, ahora un poquito de marmitaco para completar la jornada. No, marmitaco has comido antes también. No. Esto es la primera de alubias. Me falta la segunda de marmitaco. ¿Qué pasa? ¿Habéis venido sin comer de Euskadi o qué? La verdad que estamos entrenando mucho, jornadas dobles, mañana y tarde, y bueno, hay que comer y alimentarse, ¿no? ¿Qué dicen los médicos? No te cree nadie lo que acabas de decir. Pues créeme, y si no que te lo confirme mi director técnico. ¿Quieres bigarren egunak? Noski baiet. Zerte jokatzen. Eta besteak zorionez ez da, menu honekin, imaginatu gaur atxaldean jokatu behar badute, zorionez ez dute jokatu behar, bai. Arratsalde hortan bertan ez, baina urrengo egunean bai. Eskuzko txapelketan, Mexiko
eta Venezuela zain. Zamakonak etxeko pilotariak alegia Mikelek baino babarrun gutxiago janote zituen. Auskalo, baina kantxan aldea nabarmena izan zen. Venezuelak ez du historiako uneri goxona bizi ezertan, ez da pilotan ere. Herramientan, paletan adibidez, Kubako irakasleak hartu dituzte, baina pilotari gutxi dauzkate, eta daudenak hasi berriak dira, beraz, denbora behar da. Frontenisen ere neskek Kubako irakaslea baten aginduetara daude, eta raketarekin goruntz egin dute. Etxekoek itxaropen guztiak eskuzko txapelketan jarri dituzte, euren ustetan nahiko txukun moldatzen dira, baina taldeko izarra Kemen Bilbao gaixorik dago, buruz-buruko txapelketan jokatzeko ahul xamar. Ondorioz, binakako txapelketan sartu behar izan dute. Kemenek jokatu du, baina begibistakoa da askoz ere gehiago egiteko gai dela. Dena den, etorkizunari begira pilotari bakarri izatea ez da seinale ona, eta federazioa irtenbide baten bila zoraturik dabil. Nosotros somos una federación venezolana. Nuestro propósito... Gure helburua federazio modura pilota bultzatzea da. Etxe honetatik kanpora zabaldu nahi dugu. Momentu honetan elitearen jokoa da. Talde txiki batek besterik ez du jokatzen. Nire ustez herriari aukera eman behar diogu. Mexikon, Argentinan edo Kuban egin zuten bezalaxe. Al pueblo, como se ha hecho en México, como se ha hecho en Argentina, como se ha hecho en Cuba. El futuro de la pelota vasca... Etorkizuna ez dago Euskadi edota Frantziaren eskuetan, biek Euskadiko pilotariak erabiltzen dituzte. Etorkizuna Mexiko, Venezuela edo Argentinaren eskuetan dago. Eta nik edo ondoren datozenek pilota herrikoia bihurtzea lortzen badugu, ziurtzat jo daiteke Espainiak, Frantziak eta Euskadik etxai sendoak izango dituztela. Hacer de esto un deporte popular o asegurarle a España, a Euskadi o a Francia que van a tener adversarios realmente fuertes. Yo considero que... Nire ustez, ahalik eta herri gehien jokatu ezkero, pilota olimpikoa bihurtuko da. Que la pelota vasca sea un deporte dentro del movimiento olímpico. Euskaldunen parte hartzea ukatzea egiari muzin egitea da. Zentzurik gabekoa da. Ukatzea politika hutsa da. Y yo creo que no tiene sentido. Ezezkoa esaten dutenek politika egiten ari dira. Parte hartzea defendatzen dugunok baino askoz ere gehiago gainera. Azken batean parte hartzea debekatu nahi dutenek gu baino askoz politikoagoak dira. Es mucho más político que aquellos que consideramos que Euskadi debe participar dentro del movimiento de lo que es la pelota vasca. Mexikoren zain eta beste etxerik gabe, Euskadiko selekzioak merezitako atseden hartu zuen. Esan digute hola jartze zehala mexikarra izutzeko. Ez da, izutzearren.
ni oso tranquil nao eta gero izutu behar dut kantxan, ez orain, hemen piztinan. Gero ikusko da, ia. Alare, responsabilia handi izango da, ze beste gauza guztietan badirudi errex irabazte zutela, eta txarrena zui tokatu zaizu? Antza denez bai, nik inoz dut jolastin ikusi, baina esan dozti oso ondo defenditzen dela Aires, da partidu saia egongo dela. Ia ikusiko dugu gero. Zer dakizu hori mexikarrari buruz, nola zer esan dizute, nola jokatzen duen, bakizu zerbait gehiago? Bueno, golpe ona daukala, da oso ondo defenditzen dela Aires, da ez duela tantu bat ere galdutat ematen, eta, bueno, gogorra dela bai. Bildurrik ez? Ez, badere bildurrik ez. Ni be oso ondo ari naiz orain eta ikusiko dugu gero, a ber. No te pongas nervioso, ¿Es una nueva modalidad de pala o de qué es? De diversión. Sí, paleta cuero. No, es para distraerse, cuando no hay nada que hacer. Repite. Golo. ¿Contra Jokatu Gordon? Bai, noski. ¿Vas a jugar contra él? Ajá. Soy Mikel, podea. Hori egiten bakik edo Ez guk diabuluak egiten dugu. Bai, badaukagu denbora 15 egunetan. Que pruebe, según, ¿no? Para que platiquemos, ¿no? También. Intercambiando de todo. Vale. Mexikarrak izan dira Euskaldunen arerio bakarrak eta euren artean Fernando Medina, munduko txapelduna, Txaber Zabalaren etxaia eta gure pilotarien jarraitzaile amorratua. Beloki, Retegui, todo. ¿De todos? Retegui. ¿Por qué? Porque he sido el mejor para mí. ¿Has visto jugar? Sí. ¿Y qué es lo que más te gusta? ¿De qué? De Retegui. Pues el coraje, ¿no? Con el que juega. Le echa muchas ganas. Nunca se daba, ¿eh? ¿Nunca? Nunca se da a vencer, ¿eh? Todavía sigue, ¿eh? Sí. Lo vi apenas jugar el sábado. Jugó 4:30 contra... ¿Cómo se llama? Unanue. Quedaron 22-20, ¿no? Ajá. ¿Y cómo iba abajo? Primero, iba como 16-11, 16-10 y nunca se dio, ¿va? Y eso que ya está grande, ¿no? ¿Ya jugarías contra él? No sé, no. Todavía no. Unos 3 años. Medina eta Zabalaren arteko lehiak ikusmin handia sortu du jarraitzaile eta pilotarien artean. Inor gutxi jokatzen ikusi badu ere, mexikarraren ospea izugarria da. Manos no, sartén. Desde que me acuerdo siempre la he jugado, desde mi padre la jugaba y él fue el que me enseñó y todo. Porque en mi casa hay un frontoncito y ahí toda la vida. Desde que nací ya estaba el frontón ahí. Tienes aquí a los vascos asustados, estaban pendientes todos de ti, no sé qué. ¿También juegas o qué? ¿Cómo juegas tú? ¿Cómo juego? Pues regular. ¿O qué? ¿Regular? No soy tan bueno como... Acabas de ganar un campeonato además o algo, ¿no? Pues algo, ¿no? ¿Eh? Pues de allá de México ahorita soy el campeón nacional de primera. Y el mundial, el sub-22 nomás. Munduko txapelduna besterik ez, horixe da mexikarrak dioena. Dena den kamaratzean beste hainbat gauza esan zizkigun. Adibidez, jokuzalea amorratua dela, hori omen da euren herrian dirua irabazteko modu bakarra. Mutil honek duen kalitatea ikusirik, Leicester aberastuko dela esan genezake. Lehenengo tantuetan partidua paretsu joan zen.
Medinak tanto politiak egin zituen, baina besterik ez. Txabarrek aukera berberak zituela zirudien. Lezamakoak ere bere kalitatea erakutsi zuen, apustu argirik egiteko modurik ez zegoen. Puntuz puntu bederatzina berdindu zuten, eta hortxe hasi zen Medinaren erakustaldia. Sakez, eskubiz, ezkerrez, aidez, boleaz, dejadaz, modu guztietako tantuak egiten ditu Medinak. Hasieran luze jokatzen besterik ez dakiela badirudi ere, mexikarrak era guztietako errekurtsoak erabiltzen ditu. Horrela ustekabean 10 tantu atera zizkion Txaber Zabalari. Lezamakoa etxita zegoen, edo etxita zegoela zirudien, bapatean berpiztu eta partiduan sartu baitzen. Hala ere, bai Medinak eta baita Zabalak ere susmo berbera zuten. Lezamako mutiarentzat berandu egizela alegia. Mexikarrak lasai asko itxaron behar zuen. Bizkaitarrak berriz arrisku guztia hartu behar zuen. Horrela, Zabala 16. tantura arte iritsi zen, baina hortxe amaitu zen partidua. Hauxe, azken tantua. Zabalak uste baino lehenago izan dezake errebantxarako aukera. Fernando Medina Euskal Herrira jokatzera etortzeko prest baitago. Junda ez du bat ere gozatzu, gero bera oso ondo sartu da irez, bostetik, ez dut sake ere aprobetsatu. Da bueno, gehiago jolastu dago eta irabazin dago. Ez dago beste bueltari. A mí, pues sí estuvo duro, pero le eché ganas y a pesar que estoy algo lastimado y no puedo correr muy bien, pero le eché todo y gracias a Dios gané. ¿Estás ya como para jugar en Euskadi, para ir ahí a jugar contra...? Bueno, pues no sé, un tiempo de preparación y quizás. ¿Qué le ha parecido, Chávez? ¿Tiene nivel para volver a jugar aquí? Sí, sí. Tiene que mejorar igual un poco de zurda, pero me ha gustado muchísimo. De derecha le pega garrote, se defiende muy bien, saca muy bien y para mano a mano es fundamental. Puede, yo creo que puede. Mexikarraren sasoi ikusirik bere trikimailua jakina izan genuen. Euskadiko pilotariei erakusteko jakina. Zalantza bakarra zera da, doping kontrolean positiboa emango duen ala ez. Alde batetik ikustu dugu Mexikoko pelotari hori eta baita ere Uruguaiko paletako bikotea maila onena agertu dutenak. Guk aspaldian esan dugu eta ni behin da berriro esaten dut, gure selekzio ofiziala izatea bada gure helburu bat, baina baita ere pelota indartzea Ameriketan. Pelota ez bada zabaltzen, ez badugu indartzen Ameriketan oso zaila izango da pelota bizirik irautea. Horregaitik, gu prest gaude lan horretan jarraitzeko, guk bai ekarri dugu hitzarmen bat Amerikako federazioarekin batera, hemendik 3 urtera lan egiteko batera. Orduan, 3 urtean egingo ditugu ikastaroak, egingo ditugu zenbait ekintza, pizka bat indartzeko hemengo pelota, Amerikako pelota.